Azteko neuke egingo dizuet galdera bat, elkarri irakurri solasaldi honetarako, ipuinaren ideia nola sortu zen, o zein da ipuin honen jatorria? Nire kasuan, egia esan, horrelako proposamenak egiten dienean, beti zalantza handia izaten dut, nola heldu proiektuari, ez? Alde batetik irekia da, baina bestetik ni saiatzen naiz heltzen momentuko egoera edo momentuko proposamenarekin lotutako zerbaitekin lotzea saiatzen naiz, ez? Alegia, ez dadila izan idatziko dudan hori, beste edozein momentutan, edozein kasutan idatziko nukeen zerbait. Horri helduz, idaztea tokatu zitzaigunean, pandemia malapartatuaren erdigunean geunden, esan ezagun, eta zalantza handiak izan dituen, ze alde batetik, egia da, pandemia hasi bezain pronto berearazi zirela pandemiaren inguruko testuak, ipuinak, baita liburuak ere, iaia pandemia baino lehen ere liburuak argitaratu ziren, goatzen naiz. Zizek aterazuela liburu bat, iaia, lehenengo asteetan. Eta horregatik pensatzen duen, iaia topikoa edo gai honi heltzea nolabait, ez? Baina alde batetik hori, baina bestetik pentsatzen nuen, berez etortzen zitzaidan ideia hori, eta saiatu nintzena zen beste buelta bat edo ematen gaiari, ez? Askotan, niretzat behintzat, literaturan gai baina askoz inportanteagoa da nola heltzen diozun dena delakoari. Momentu horretan, bizi genuen egoera hori zen, denetariko bombardeoa jasotzen genuen testuena horren inguruan, eta saiatu nintzen fikzioaren bidez, beste buelta bat ematen, ez? Eta buelta hori zentzu batean eman nuen, aipatu duzun bezala, metafikzioaren jolas horrekin, ez? Hau da, etorkizuneran kokatu nuen kontakizuna, eta zientzia fikziozko egoera moduko bat imaginatu, baina zientzia fikzio hori benetan gure munduan gertatu den zerbait izatea, ez? Hau da, pandemiaren egoera. Hau da, nolabait, nola askotan errealitatean ikusten ditugunak izaten diren, zientzia fikzioan ikusten ditugunak, baina are arraroagoak maiz, ez? Orduan, hor sinesgarritasuna, fikzioa eta errealitatean arteko mugak, eta horrelakoekin jokatzeko aukera izan nuen, eta hortik jo nuen momentu horretan, ez? Nire kasuan horrela izan zen, ez dakit zuen kasuan, ez dakit Pipik ere heldu zion gai horri, ez dakit egian gera denon artean imaginazio falta gutxien dugunak, baina... Ni jarraituko dut, nire kasuan, esan daiteke, uste dut, ipuin liburu bat idazten ari naizela, zientzia fikzioko ipuin liburu bat idazten ari naizela, uste dut. Azkeneko, ez dakit, 3 urteetan, ez? Badau euskadia idatzita batzuk, baina ez dakit zenbat aterako diren, edo... Eta, enkargo eritsi izanean, hasita geunden ze honekin, eta, lotu nuen COVID-aren kontua, pixkat lehenago Leon aldean izandako oporraldi batekin, eta, hango paisaiak eta extraterrestre batzuk lotu nituen, eta COVID-a ere bai, ez? Zientzia fikzioa idazten hasi naizenetik konturatu naiz, distopiara baino gehiago jotzen dudala, neure buruare harrituta utziz, mundu zoriontsuago bat edo imaginatzera, ez? Azken finean igual, pentsatzen hasten bagea etorkizunari buruz, normalean ideia beltzak etortzen zaizkigu, hau etorri dan bezala, pandemia etorri dan bezala, zer etorri daiteken, aldaketa klimatikoa, superpopulazioa, mugimendu migratorio ikaragarri hauek, eta etorkizunari begiratzerakoan modu arrazional batean zaila da optimista izatea. Baina normala idazterakoan ez daki zergatik, eta atzen da beste alderdi hori nire kasuan. Eta ipuin guztietan, ari zaitateratzen nahiko alderdi positibo. Eta horregatik, ipuin honetan ere, badago batetik virus bat kalte egin beharrean mesede egiten duena, nahiz eta antzutu ere egiten gaituen. Seguro asko hori ere igual positibotzat hartu beharko da, gauzak nola duen ikusita, edo nolakoak garen ikusita. Eta mundu horretan, ez bakarrik ipuin honetan, beste guztietan ere,
adimen artifizialak agintzen du. Tristea da esatea, baina nire fikzio horretan, nik nolabait modu razional batean agintzen ez dudan etorkizuneko mundu horretan, munduari ondo xamar eusteko bide bakarra horixe ateratzen zait. Ez dut besterik ikusten, ze. Bestela, bestetik, pentsatzen dut, txikitatik gu hasi gea gerra nuklearraren beldurrarekin, eta mundua mehatxatuta ikusi dugu, oso txikiak, nolabait esateko, arrazionalak garenetik, edo, nola esaten zen, uso de razón, 7-8 urtekin hartzen dan zera hori, arrazoiaren daukagunetik, beti uki dugu mundua bukatuko daneko mehatxua. Eta ez badago mehatxu argirik, asmatu egiten da, gerra hotza izan zen lehen, orain noiz nahi izango da Korea, noiz nahi izango da ez dakiz zer, edo meteorito bat, edo dena delakoa. Eta hala ere ez da gertatu eta ez dirudi. Horre pentsarazten dit ez dara gertatuko, baina egoera ez da. Hala ere, esan bezala ipuinetan, ez dakiz zergatik dena hobeto jartzera jotzen dut, eta ipuina horrela sortu zen baita ere. Sortu zen, kalte egin beharrean laguntzen digun virus bat, eta tristea esatea bada ere, adimen artifizialak, giza adimenak, konpondu ezin dituen gauza konpontzen. Eta horrela sortu zen ipuina. Nire kasuan ez dakit gaizki ulertu nion aritzi buktegin, nik nire enkargatu zidatena zen hitzaurre bat. Alegia, ipuin bilduma izan behar zuen honetarako alegia. Eta, hitzaurrearen gaia ipuingintza izan behar zuen. Bai orokorrean, baita euskal ipuingintzari buruzko hausnarketa bat, eta, erronka bezala gustatu zitzaidan, eta baietz esan nuen. Zer gertatzen da, garai bertsuan Ibone Gainak apaiatu zuen halako liburu bat, eskuko ekipajea deitzen dena, euskal ipuingintzaren antologia bat egiten zuena, eta hitzaurre asko gustatu zitzaidan. Eta esan nuen, erredundantea da nik beste hitzaurre bat egitea gai gutxi gora bera berdinari buruz, bestalde, agian ere alea ekar dezaket euskal ipuingintzaren inguruko hausnarketa pertsonal batekin, eta, egin behar dut ere ipuingintzari buruzko beste bat, baina horri buruz ere idatzi dut saiakera modua nolabait esateko, egin ditut nire dekalogoak, nire artikuluak horren inguruan. Eta orduan, horri aurre egiteko nire modua, zerbait ezberdina sortzeko alegia, naiz eta gaia hori izan zen hori ipuin baten bitartez. Kasu honetan, beraz, ipuinaren eta saiakeren arteko gurutzaketa edo izango litzateke, eta hori, neurri batean, hain zuzen ere, ipuingintzari buruz ematen dituen nire ideia horiek praktikan jartzea arriskutsua dena, zeren, segura asko irakurriko duzu eta hor dauden arauak eta hor iradokitzen diren kontuak gero ez dira betetzen, ez dut lortzen ipuin borobil bat. Baina, diot, alde horretatik iruditu zitzaidan, ataka horretatik, berriro idaztea jadanik idatzi dudanari buruz, eta bestalde, jadanik eginda eta ondo eginda zegoen lan bat nolabait errepikatzeak zentzu askorik ez zeukan, eta orduan, alde horretatik erabili nuen estalkia, niretzako justifikatu egiten zuen lanak. Estalkiak, ipuinak justifikatzen zuen hor. Esaten nuena, eta saiatu nintzen evidenteki gauza niretzako berri batzuk esaten, baina azkenean zaila da, egia esan, ipuingintzari buruzko ideia berriak bota nitzazkeen, ideia berriak okurritzen zizkizuna izan, baina ez hainbeste. Orduan, egin ezaken saioa traizionatzeko eta esateko justu duela 2 urte edo 4 urte edo 5 urte esan nuenaren kontrakoa, baina, badaki traidore bat naizela berez, bakizue, baina ez hainbeste. Orduan, neurri batean ere buruari fidel mantentzea
ez erabaki nuen eta traizionatzea hasi akaso fikzioaren bitartez. Nik orain lehenbiziko gezurra botako dut. Bat baino gehiago botako dut gaur. Nire enkargoa llegatu zitzaidanean da, gogora etorri zitzaidan Iban Zaldua. Gogora, okeres banaiz... Bai, ez da sinesgarria. Baina, bai, sinesgarria da. Gezurra da, baina sinesgarria da. Hori, saiatuko nahi sinesgarria egiten. Garai batean, okeres banaiz Euskaldunon egunkarian, historia hauekin da, itxiekin daztea, gure memoria ere, ez dakizu hori berrian ari zinen, edo Euskaldunon egunkarian da, astero bazenuen zutabe bat, ezta? Egunkarian izan. Egunkarian zen, ez? Eta orduan da, entzuna dizut, hau egia da, zuk hori egiten zenuela besteak beste, work in process bezala ze. Hor lantzen zenituen gaiak, gero inoiz agertuko ziren zure ipuinetan, eta hori ala da. Batzuk zuzenean. Batzuk zuzenean. Birziklaiaren erregean. Hau jaso nuenean da, nik aritzita esan dion, baietz eginen dut, baina zer egin nuen edo zer egin dut, ez? Bizpahiru personaje, giro bat, garai bat, edo, trebatu, eta ea personaje horiek zer eman zezaketen, ez? Ni personaje horiek eta buruan nituen eta ditut beste garai batean, baina urte batzuk eta pasata, ea horiek hori giro hortan, nik planteatzen duan, ipuinan planteatzen duan giro hortan da, hori elkarren artean da, hori ze eman zezaketen, ez? Eta hori da, nik gaur botako duan lehenbiziko gezurra, ez? Zurekin akordatu nintzen, enkargoa jaso nuenean. Nire kontutxo hauek porrot batetik abiatzen dira, egia esan behar badu. Honek gezurra esan du, nik egia borobila eta gordina esango dut. Enkargoa egin zitzaidanean beste plan bat neukan buruan. Nire buruan oso ondo gertatzen zen plan bat. Gertatzen da, gero, izurrite hosti hau etorri zen, eta etxera bidali gintuzten, eta mundu guztiak esate zigun, venga, aprobetxatu gauzak sortzeko, eta venga, eta sortu, eta niri kontrakoa gertatzen zitzaidan, nik hola ezin dut sortu. Holako presioa da honean, eta batez ere holako ez giroa da honean, orduan nire plana atzean utzi nun, eta egin nun erreskeri bat, nahi badezue. Askotan egiten ditudan ipuitxoak, naiz eta gero behar bada ez ditudan argitaratuko edo argitaratzen ditudan beste modu batea prentsan, ezta? Zutabeetan edo. Eta hoxe izan zen, Hendaian neon harrapatuta eta Hendaiak erakusten zidan errealidadeari begiratu nion eta hortik abiatu zian nire kontu txiki xistrin horiek, hori da, nire egia gordina. Harira nahi dizun galdetu, nik irakurri nituenean, eta bain berrio irakurri dituenean zure puitxoiek, baina denen artean badute uniberso komun bat, eta aipatu zuen Hendaia, eta espazioak iruditzen zait jokatzen duela hor papel importante bat, eta nahi gora zidit, Eide Rodriguezen ipuinak ere, berezik azkeneko liburuan, gutxi gora bera Mugan, Hendaian kokatua daudenak, aurreko ipuinen bat ere bai, hondartzako bat goratzen dut adibidez. Eta nik galdetu nahi nizun, sortzerakoan mundu horrek edo ze inspirazio edo nola bultzatzen zaitun idaztera edo espazio bat da, baina ipuiak irakurrita espazio huts bat baino gehiago dira. Espazioan gertatzen ari dienak hizkuntzen kontuekin direla, espazio, hondartza, turismoa, horre guztiak eragina du gero gertatzen denean ipuinetan, horren inguruan enizun galdetu. Bai, hasteko Hendaia pixkat ezautzen dunak, badaki Hendaia ez leku bat dala, bluff handi bat da. Hendaia ez da ezer, Hendaia da zabaldegi bat, non bitxo asko batu gehan, ez da? Eta engainatzen du, ikaragarri. Eta gure kontraesan guztiak ateratzen ditu. Besteak beste, bagoazelakoara gure bagaje guztiakin, eta gure bagaje
politiko, filosofiko eta guztiakin, ezta? Eta Hendaia guretzat Euskal Herria da. Eta nun kontuatzean Hendaia Espainia dela. Hori da, behin da berriz eta etengabe sartze zaizuna, ezta? Paisaia oso polita da, oso euskalduna ematen du, etxe guztiek euskal izena dutelako, baina gero anti-euskalduna da, nolabait esan da, ezta? Hor bizideuna da bi estaduen gerra azkenian. Euskalduna gara, baina bi estaduen gerra bizi dugu. Espainiak, hartu indulako beretzat, hizkuntzangatik hain naiz batez ere, eta kulturalagatik, Eta frantsesek beretzat aldarrikatzen dute. Eta hori etengabekoa da, etengabekoa. Jaikitzezean orduko hori bizi dezu. Eta euskaldun bezala, eozin tokita zoazela ere, gogoratzen dizue, behin eta berriz zure DNI-an jartzen duna. Zu espainola zara. Berdin da euskaraz ingo dezun, gaztelaniaz erantzuten dizute. Frantsesez egiten badezu ere, gaztelaniaz erantzuten dizute. Hori, hola dalako. Eta oidu Hendaiak, ez da, zure kontraesan guztiak ateratzen ditu. Eta gero badu beste gauza bat, kostaldeak oro har, Nik Hendaia esaten dut, gehiena hori ezautzen dudalako, baina kostaldeak hori du. Eta gero bestetik badu muga guztiek daukatena, muga oso interesgarria da, idazteko eta sortzeko. Eta muga esaten dudanean, muga guztieta zain naiz. Muga filosofiko ez, muga politiko ez, inposatzen zaigun mugaz edo nahi dezunaz. Mugak, generoaren muga ere hor dago, ezta? Muga beti da interesantea. Jartze zaitu oso ikuspegi politean, eta nahi gabe bihurtzen zara kanpoko bezala, arrotzea zea. Hor arrotz sentitzea zea. Ni, ez da gizan bat urte da mazkiten ja Hendaia, baina segitzen dut arrotz sentitzen eta oporretan sentitzen. Hendaiara jun eta iruditzen zait oporretara heldu naizela oraindik, ez da? Hori dalako Hendaia gehienentzat, ez? Oporleku bat, lotarako toki bat, batzuentzat, baina beti dana da, bi estaduen gerra, hori da. Eta, noski, ze pentsa ematen du, eta pentsatzen dezun guztiak beti badu zea bat, ez? Sortzeko ematen dizu gogo bat, batzuk musika sortuko dute, beste batzuk komikiak egingo dituzte edo dana dela, baina bakoitza bere joeratik ingo duna da, errealidade hori nolabait esplikatzen saiatu, ze benetan da komplikatu errealidade hori, ez da. Bai, pixka bat aipatu dezu, ez da, onera jotzen dezula zure ipuinetan, ez da? Ez naita, ez da lan bat. Bai, nahi atentzioa ikaragarri eman ditorrek, polita intzait, ez da? Egin dezulako justu balioan jartzen ditugun gauza horietanak ez dira gureak, baizik virus bati zor dizkiogu, ez da? Eta galdera ebitezina da, ez? Badaukau erremediorik, ez bada virusik ze noragoaz, zer da giza espeziea, zer da? Bai, ez dakit, nire ipuin hauetan deskubritzen ari naizena, nire iritzia oso eskorra dela. Baina, fikzioa laguntzen dit hori gainditzen, ez? Baina gainditzeko, kasu honetan, ipuin honetan, virus hori da nolabait laguntzen diguna, baina orokorrean ipuin guztietan, eta nire etorkizun fiktizio horretan, salvazioa da, nik ipuin honetan eta guztietan deitzen dudana aginte global konputerizatua. Eta hori da, azkenean ikusirik ez dagoela beste soluziorik, gizakien adimenak ez dula adostasunerako eta konponbiderako ahalmenik, nolabaiteko arbitro bar gigante bat jartzen dute, mundua zehatzen, ez? Ez dut uste hori gertatuko danik, ez da nire ipuin hauetako fikzioa ez da nik egiten dudan predikzio bat edo hori, gehiago da
bueno, ikuspegi negatibo horren, ez dakit, sublimazio bat, edo horri buelta emateko modu bat bilatzea fikzioan bada ere. Bide batez, zerak utziz, nola bizinean edo. Eta hau dana esate izut, ez da nik aurretik bilatu nuen zerbait, bezik, bueno, horrela da sortu da zerbait, eta orduan, bueno, pentsatzen dut hurrengo ipuinetan ere, aginte global komputerizatu hori sortuko dela. Bitxia izan zen niretzako, ni harrituta nago azken 2 urtetan itzultzaile, ni lanbidez itzultzailea naiz, eta harrituta nago itzultzaile neuronalekin eta itzultzaile automatikoekin, da gauza harrigarria. Segura asko, ez dakit, beste garai bateko norbait etorriko balitz orain harrituko zen autoekin, eta nola funtzionatzen du autoa, nola funtzionatzen du hegazkinak. Nik benetan itzultzaile neuronala bildurtzeko moduko bildurtzen zaizkit. Eta, bueno, gero eta gehiago, adimen artifiziala, gero eta gauza gehiagotan dago. Bueno, hori gidatzeko, gauzak antolatzeko, eta bar, eta... Bueno, hortik jode tipuinetan. Segura asko horrek razionalki pentsatuta lagundu beharrean, segura asko okertu ingo lituzke gauzak, adimen artifizial baten menpe egotea mundua, ez? Bueno, fikzio horretarako dago, babeslekoak bilatzeko, ez? Eta ni babesleku bat bilatu dut horretan, ez? Horrela sortu da gutxi gora bera. Esan daiteke juntadizo hauena, lagun zaharren juntadizoena, eta, bueno, afari hauek, eta bar, genero bat direla, azpi genero bat, bai zineman, bai literaturan askotan erabiltzen dena. Segura asko, zeuritzen zaizun, gerran antzekoak direlako, ez? Esaten da, gerran agertzen dela gizakiaren alde honena eta alde txarrena, segura asko lako juntadizoetan ere hori agertzen da, ez? Eta ipuin honetan ere ikusten da hori, ez? Bai, hor garbi dago hori aria horretan edo momentu horretan da diren personen artean da, hor badira, ez dakit, bideratu gabeko liskar batzuk, eta aukera den guztietan da, hor agerian da, ezartzen direnak, ez? Orduan hori galdera eta izan daiteke eta ez zer dela eta juntatzen dira eta batzuk eta horren geizkita moldatzen baldin badira, ez? Igual, noiz edo noiz behar dutelako, ez? Liskar hori edo kalapita hori haien zera eta afirmatzeko, ez? Ez dakit, batzuk eta diote, egun ere, eta gaina aprobetxatu zor dugula eta estadio bat, edo, ez dakit, realak ez, jokatzen dugu horrez. Hori ez, futbolak garai batean, edo egun, gerra ordezkatu duela, ez? Edo bereziki mendebaldean da, gerra ordezkatu duela, edo duela ez egun urte, ez? Duela 70 urte edo, ez? Ezagutu ditugun da, gerra batzuk eta ordezkatu duela, ez? Ez dakit hori kuadriara eta trasladatu daiteken, ez? Baina batzutan da, harrigarria da nola elkartzen diren da persona batzuk eta urteak eta pasa hala, eta hori, ongi ez, geizki moldatzen direnak ez, baina hala eta guztiz ere behar hori ere badute, ez? Orduan, horren atzean da zer dagoen, ez? Pues, ez dakit. Azkenean behar bada, igual txikitan o gaztetan, gazte garen ezaututako jendea, bizitza osorako gure lekuko bihurtzen da, ez? Nahi dugu, gure bizitza horien aurrean egiten dugu neurri batean, nahiz eta urruti izan, edo txikitatik ezautzen gaituztenen aurrean, igual sentitzen gea aktoreago edo protagonistago, edo ez dakit. Lotura bat sortzen. Batzuk eta babesa eta bilatzen dute, hori garbi dago, ez? Baina ni uste dut beste batzuk eta bilatzen dutela eta hori ez, erreafirmazioa, ez? Ni alako zean naiz eta inguru hontan da sortu naizelako, hemen nor naiz eta, igual, bigarren mailakoa izan, baina nor naiz hemen, ez? Liskarrak eta tarteka egonda ere, ez? Bai. Eta hori importantea da, janaria eta edaria, ez horrako... Hombre, ez bakarrik horretan, ez? Baina horretan da, bai, bereziki. Hori, lehen esan dut, ez? Gezur bat edo bota dut, bigarren gezurra ere botako dut. Zerbait ehazten duanean da hori, juntaizoren bat edo gertatzen denean da, garbi dago, bertara eta hurbiltzen direnak oso ongi jan behar dutela.
bai, eta edan ere, ez? Eta bada modu bat ere, ez dakit, juntadizo horiek eta gertatzen direnean, hau da, nik zerbait antolatzen dudanean, edo nik gonbidatzen hautenean, nire inguruan izan daiteke eta kuadrilla edo lagunekin da, horiek eta alik eta txukunen da, atera daitezen da, ez da, orduan, nik trebatu egiten naiz da literaturan da, horiek eta ongi gerta daitezen, ez da. Hor agertzen diren da jakiak edo edariak eta, esateatako monovarietal bat agertzen da, justu urte hartan, eta gogoan dut monovarietal hori erauz daiteke, egun, garnatxa bat da, ez da, spoiler bat, ez? Hori egin zitzen... Eta garai hartan da, hasi ziren batzuk, Estei herrian da, monovarietalrekin garnatxa batzuk eta lantzen, eta egun da, baitu ardo batzuk eta mundialak. Hartu nahi duzen bezala, ez dakit gezurra den edo ez den, ez? Baina... Horrek harritu ninduen, ipuina kokatu dago 82an, eta monovarietal kontu hori aipatzen duzula, ni bera etorri zitzaidan burura, baina hau ez da sinesgarria, hau oraingo tonteriaren kontua da. Baina, karo, zuek zeaten baino pixka bat zarragoak. Orduan hasi zen nik uste dut. Orduan hasi zen. Zarragota edalego, ere bai, ez? Parkatu? Ez dut entzun. Zarragota edalego. Zarragota edalego ez, gero, ez dakit, behin hasiz gero eta alik eta hoberena egan. Baina azken finean hori lotuta dago, hori da 80ko hamarkadaren kulminazioa da, 82a, ez? Eta, bueno, Vázquez Montalban irakurtzen baldin badezu 80ko hamarkadan zehar ikusten da aldaketa hori, hain zuzen ere, eta da, Espainiako partean, aberats berrien, ez? Eta, fin, ez? Hemen inon baino hobeto ezagutzen dugu, ez? Euskal sukaldaritza gorenaren, ez? Abia da, eta bar, ez? Horren bizitzen ari gerana da, horren errepikapena, baina, en fin, ez? Berbi, beriru, berlau, ez? Baina orduan izan zen nik uste dut. Neri iruditu zait, vamos. Hori da. Ironia sartzea hortan da, behar ikusten nuen, horrelako pasaizuak ez bakarrik, nik ere jaso izan ditut. Horrelako egoeretan da egon gara. Eta garaiarekin lotuta nik galdetu nahi nizun, hain justu hori, 82a agertzen da, eta azken boladan hegoaldean eta Espainian, esan dezagun, hegoaldean, ez? Espainian, hau da zen, Euskal Herritik kanpo, ulertu dugu, nik ulertu dugu. Atea dira kultur, esan ezagun, liburu bat eta pelikula bat ditutu gogoan, ez? Elena Medelen Las Maravillas, eta López Carrascoren El año del descubrimiento, ez? Pelikula, dokumentala, eta biak nolabait, bietan agertzen da, 82a, batez ere igual pelikulan gehiago, data mugarri bezala Espainian, Olimpiaden eta Expoaren harira, Espainiaren Europartzea, eta hori guztia, ez? Eta, kasualidadez, zure ipuina 82an kokatu dago, eta badaude horako referentzia batzuk, PSN-eri eta bar, orduan niri interesatzen zitzaidan pixka zure ikuspuntua 82arena, baina ez Espainiarena, baizik eta Nafarroa edo Euskal Herritik nola ipuinan ez da agertzen, ez da garatzen hori, piskatatzean dago, baina hori ere interesatu zaiz, dakit zure... Hori lehenbiziko gezurrarekin lotuko nuke, hau da ez, nik 82a eta hori aukeratu nuen, nahi nuelako eta jakin edo hori, trebatu personaje batzuketan nola arituko ziren da 82an, ez? Aipatu dituzun bi referentzia horiek aurkezten digute eta krisia gehiago, ez? 82a batzuen dako da, Sevilla, Barcelona, eta... Horren frentzua esan dezagun, ez beste alde. Nik horren ifrentzua, bi elementu edo bi referentzia horien ifrentzua eta landu nahi nuen, ez? Hau da, hor elkartzen diren batzuk bederen, ez denak, ez? Ari dira bizitzen gatopardismo bat, ez? Hau da, ez? Gauzak aldatu dira, Nafarroa garaian bederen, ja ordurako aldatuak ziren, ez? Baina haiek saiatuko dira gauza, hau da, aldaketa horiek ea alik eta eragin gutxien duten haiengan. Ezagutu dute beste garai bat,
beste gatopardismo bat, segurazki da garbiena, ez, hau da, ez, transizio lehenbiziko urtetakoak, ez, eta hori adirazi nahi nuen, ez, pertsona horiek nor dira gizarte batean, batzuk ederen, ez, badakite gauzak aldatzen ari direla, eta garbi dago, gero aldatu ziren da estatua, baina Nafarro garaian ordurako ja aldatuak ziren, ez, baina Ze gauza, fitxak, Ze gauza? esate baterako ja ahi zegoen, hori, gogan duzu, Juan Cruz aie, zuk miresten zenuen, garai batean. Mirestu, bai. Gogan duzu, garai hartan elkarrekin lan egiten genuen, eta zerbait freskoa zen, zerbait berria zen, bai, hala da. Bai, eta ja garai hartan da Juan Cruz aie, Aranguren, Nafarroko lehendakaria zen. Eta hor ja fitxa batzuketan mugitu ziren. Eta fitxa horieketan mugitu zirenez, batzuk kezkatu, ere. Baina, lasai, bakigu nun gauden, eta horiek ez zuten asko sufritu. Nire personaje horiek bederen da, asko ez zuten sufritu. Nik orain, Ibanei eginen nioketa bat, hau da ez. Aste honetan da, bigarrenez irakurri dut hori zure ipuin zera hori ez, eta gau, Asier Elena eta ikusi, eta heldu zitzaidan, lehen irakurri nuenean, eta honetan ere, duela okerez banai 8-9 urte, biodiskografiak aurkeztu Iruñan bederen, Hiriburuzagian egin zenuten hizkuntza eskolako aretoan, errorekin egin zenuen, bat, baina hor, zuk irudikatzen zenuen, irakasle gizonezkoaren papera, eta bestea neska bat zen. 8 urte hauetan da, hortan da gauzak aldatu dira, edo... Nola gauzak aldatu dira? Ez, esan nahi dut hori duela 8 urte, gizona zen irakaslea, eta... Ja, claro, bale. Bueno, Edo berez, aldatu da besteak beste, zera, adin diferentzia, ere ikaslearen eta irakaslearen artean, ez bakarrik sexua, ez? Bai, esan nahi, barkatu, bai ipuin hartan eta bai honetan da, oso operatiboa da. Da topiko bat, ez? Bai, baina hemengoan buelta eman da, iruditzen zitzaidalako, hain zuzen ere bestea egin dudala, hain zuzen ere. Eta, hemen garatuagoa dago, nola baita esateko asuntua, ez? Eta gero, hor neurri batean, seguru asko giroak ere eragin egin du, ez? Hor badago egon da ez alduntze prozesu bat, geroz eta nabarmenagoa emakumeen aldetik, egon da mitu mugimendua ere ere tartean, eta orduan, ez alde horretatik nahi nuen esploratu beste aldea, ez? Hau da, da nahi gai bat zera, ez? Irakasle bezala kezkatzen nahuena, ez? Eta da, azken finean, gehien bat botere harreman bat dagoelako, ez? Ikaslearen eta irakaslearen artean, naiz eta, zure ikaslea ez izan, zure ikaslea izandako izan, eta, orain gutxi esate baterako, baina naiz irakurtzen ahal izan dudan guztia horri buruz, Philip Rothen biografia egin duen Bailey honen kasua, ez dakit irakurri duzuen, dela, segura asko zera idatziko dut horren inguruan, ez? Baina, honekin oso lotuta dagoelako, ez? Eta Philip Rothek zeukan hitzartuta biografia bat egiteko emakume batekin, ez? Eta halako batean moztu egin zuen horrekin, ez? Susmatzen da, hain zuzen ere, etzelako egiten ari, berari gustatuko zitzaion biografia, ez alegiaz. Eta eman zion beste bati, hain zuzen ere, Txiberren biografia Bailey hau, Txiberren biografia egin zuena, Revolutionary Road nola da egilea, egin ditu biografia lan estatu batuar idazle kanonikoena, eta atera berri da, estatu batuetan, sekulako kritika honak salbuespen batzurekin izan ditu, baina, atera eta bi astera, mituren salaketa bat izan du gizon honek, ez? Eta gizon hau zen,
alde batetik bortxaketa pare bat, holan bortxaketak. Eta bestetik, eta hori danei iruditu zitzaidan ikaragarria, biografo bihurtu horretik, gizon hau zen institutuko irakaslea. 12, 13, 14 urteko literatura irakaslea zen hiperkarismatikoa. Zen el Club de los Poetas Muertoseko, en fin, mota horretako zera, baina ez zuen ezer egiten neskekin. Batez ere neskak diarioak enkargatzen zizkien egiteko, berak zuzentzen zizkien, hau da, literatura sekulako pasioarekin hitz egiten ziren, literaturzale bihurtu egin ziren haietako asko, Eta karrera egiten ari zirenean, beraiekin enkontru bat adostu egiten zuen, eta orduan seduzitu egiten zituen. Nei ikaragarria iruditzen zitzaidan kontu hori, iruditu zaitez. Orduan bai, nahi nuen horren inguruan, hau da, baina, nola beste aldea nolabait zehatu egin dudan, total, biografia kendu dute zirkulaziotik, hau da, moztu egin du argitaletxeak berarekin, da, finalako, eta, karo, eta Philip Rothi pasatu behar izatea, hau da, niri ja iruditzen zaidana, zeren hain zuzen ere Philip Rothen alde ilunetako bada emakumekiko berrelazioarena, Eta, karo, hor, espekulazioa da, eta, nik oraindik ez dut irakurriko dut, eta ateratzen dutenean gaztelania, biografia da, hain zuzen ere zuritu egiten duelako parte hori, eta hori zen seguru asko aurreko biografoak egin behar ez zuena. Beraz, ez dakit ez dudala erantzun zehazki, baina, bai da gai bat iruditzen zaidana boterearena, hain zuzen ere. Botere harremanena eta aipatuzu, duela gutxita podcast bat egin zuten hauek, Basilikan, botere harreman horien inguruan da oso interesgarria. Kaso horretan Matzneff idazlearen bueltan, Vanessa Springoraren liburuagatik, baina, bai, nuen ezagutzen kasu hau, eta gorazi pixkatori, batez ere modus operandi makiabeliko horiek, Bai, baina eski gaina hori, epeluzerako zera bat, eta gaina ikusten zenun, eta The New York Timesek atera zuen historia, eta orduan ikusten duzu, nola, en fin, izan behar du egia, ze horiek neurtzen dute, txekeatzen duten informazio bakoitza, eta ikusten zenun, gaina, historia horiek kontatzen zituzten emakumeak, ze gaur emakumeak dira gauza batzuk duela 10-15 urte gertatutakoak, guztiak dira, unibertsitateko irakasleak literaturakoak, editoreak, hau da, jende bat, gaina gogoratzen zuena literaturako klase horiek, sekulako pasioarekin, zeren, nik ere hori badaukat gogoan, eta nik daukadan entrenamendua ez da filologoarena da literatur teorikoarena, baina bai gogoratzen naiz institutoko irakaslez, batez ere. Eta nik institutuko irakasle oso onak izan dituen literaturakoak, nire literaturareko pasioaren zati bat hortik datorkit, eta, hau da, aurkitzea horrelako irakasle bat, eta nire kasuan izan ziren 3, bigarren, hirugarren, eta koun nola baita esateko, bada esperientzia bat, niretzat, izan dena definitorioa, nola baita nire ibilbiderako, zeren gaina sentitzen duzu hori, ari direla konpartitzen zurekin zerbait oso intimoa, baina aldi berean mundua irekitzen dizuna. Eta gaina tratatzen zaituztela berdin moduan. Eta hori zen gizon honi buruz emakume hauek guztiek esaten zutena. Baina gero zertarako erabiltzen zuen. Niri historia iruditzen zait, ikusiko dugu Netflixen seguru zerbait, honen inguruan, zeren asuntoa tremendo. Zapaldu indidate galdera, zientzia fikzioaren kontuagatik galdetu behar nion Juan Luis, baina ari baldin bat zera egiten ipuin liburu bat zientzia fikziozkoa, orain ikusten da nondik doan asuntoa. Alde horretetik hori, baina zergatik,
Zeren orain arte naiz eta batzutan joan zenan kontu fantastikora neurri batean, ez? Nik gehiago zaitut kalsifikatuta idazle realista bezala, naiz eta badakigun muga hauek beti direla nahiko, bueno, arbitrarioak, eta egin dituzu zure inkursioak ere alde fantastikoak, ez gaur Euskadi hor dago, esate baterako, ez? Baina, bueno, zergatik momentu honetan marko hori, ez, zientzia fikzioarena. Zeren, nik bai nabaritzen ari naiz, azken aldi honetan, duela demagun 20 urterekin edo 25 urterekin konparatuta zientzia fikzioa izatetik, hori frikien kontu bat, zela, ez, frikien konzenik gaztetan zientzia fikzioa irakurtzen nuenean, friki bat nintzen, eta friki batzuekin juntatzen nintzen gauza horiek eta hitz egiteko eta bar, baina bai nolabait bihurtu egin dela, ez dut esango mainstream erabat, baina bai nolabait literatur ekoizle, idazle serioek lasaitasunez ez praktikatu dezaketen zerbait, eta hor daukagu makiguan edo, en fin, halako jendeak, inolako problemarik gabe orain, ez... Gurean ere, neko marginala, niguratzen aiz hori Iñaki Zabalbeitia izan zen lehenengoetako bat, Mai Pellot, baina bai, nahiko marginala izan da beti, eta, bueno, eta segitzen du, ez, baina Luzarragak ere, idazio, bueno, zuk ere asko egin duzu, desente, ipuin desentetan dago. Ez da, nire kasuan, nik askotan saiatzen nire buruaren gandik ihes egiten idazterakoan. Idazle moduan, beti izan da nire ezintasun bat ihes egitea oso nire antzekoak diren personaien gandik, oso nire diren historietatik. Eta naiz pentsatzen, Txistu eta Biok, konbentzituta nago ez dela autofikzioa, baina, bueno, izan daiteke autofikzioa, ez dakit. Ez dakit, claro, definizioa ez da erresa, autofikzioa, eta definizio zehaz batean ez da autofikzioa. Bueno, berdin dio, kontua da, beti zehatu naizela joera kontrako dudalako, seguru asko, eta hasieran batez ere, lehenengo liburuetan, nire gandik urrun dauden personajeak bilatzen edo urruntzen nire gandik personajeak. Baina ez dut lortzen normalean. Eta bueno, segura asko ja, Txistu eta Bioken nolabait autozensura hautsi egin nuen. Osea, nik nire buruari, nik uste ez nula idazten, beldurra neukalako, oso neurea zen zerbait idazteari beldurra niolako, edo ez nulako nahi. Orduan, ihes egite horretan, azkenean ez nuen idazten. Orduan, aldatu zen, momentu batean esan, bueno, utzi ingo dut eta idatziko dut, atertzen zen moduan, eta orduan, aterazitzen inoiz baino gertugako personaje bat, autofikzioa edo ez berdintzei. Baina, bueno, hori egin da gero, orain berriro ihes egin nahi dut. Eta ihes egiteko bide horretan, zientzia fikzioa, izan daiteke bide bat. Segura asko, ja, neuri buruz edo neure inguruari buruz edo nire bizi izan dudanari buruzko literatura neurri batean sentitzen dut egina dudala, lortu gabe nire buruaren gandik ihes egitea, nire autopersonajearen gandik ihes egitea, segura asko. Eta orain berriro nahi dut ihes egin, eta zientzia fikzioa da aukera bat. Ez dakit laguntzen didan edo ez, azkenean joera horiek beti errepikatzen dira, ez, eta oso zaila egiten zain niri personajeak ez izatea, ez oso lotuta nirekin eta nire inguruarekin, bizi dudanarekin, eta bar, ez. Eta, bueno, zientzia fikzioa zan, jaunun nik uste dut horregatik, ez. Bueno, hainbeste Bide berrien bila edo urruntzeko... Hainbeste urruntzen zen, nik ikusi nuenean Leonen tipo bat, bizikleta bat egen dio, jode, hau da pipi, osea. Azkenean, hori da. Eta Fiñón, eta... Bai, azkenean hori da, asmoa da gauza bat, eta gero... Zientzia fikzioa Manon Tropo. Hori da, eta azkenean egiten egin zen ipuinetan, hori ikusten dut, azkenean ez dago espaziontzia oskorik, eta ez dago, por supuesto, ez dago tiro, bueno, batzuk daude, pistola galaktikoekin, tiro gutxi dago,
oso zientzia fikzio, ez dakit, teknologia gutxiko zientzia fikzioa da, ez dakit, oso gertukoa da, azkenean. Baina eraginkorra aldi berean. Bueno, hori, ez dakit. Adibidez, ipuin bat da Carretera Nazional bati buruz, Nazional 634, gure betiko errepideari buruz. Kasu horretan jarraitzen du egoten bide horrek, baina, klaro, ja, kotxe gutxiago dabil, debekatuta dagoelako kotxeentzako, kotxeak ezin dira, bueno, en fin, orduan, urrundu bai, baina azkenean neko gertu gelditzen naiz. Baina egia da zientzia fikzioa oso esparru librea dela, aukera handia ematen dula, gero, klaro, hori izan daiteke arrisku bat, errazkerian erori zaitezke, orduan. Baina hori da niri harrigarria egiten zaidana, zeren duela 25 urte horrek markatzen zintuen, duela 30 urte. Zenait, kajoi batean sortzen zintuen, nola baita esateko, Aida Zabalbeitia gogoratzen dugu horregatik, ez? Hain zuzen ere, eta da enkasillatuta dago, ez? Kontu horretan, ez? Eta orain ja ez da hori gertatzen, niri oso sanoa iruditzen zaidana, bestalde, ez hau da. Gatu, Iban, tatzuk ez zen eduki kezka hori, enkasillatzekoa, idatzi. Baina hain zuzen ere, hasieran, pasatzen baldin badituzun ere ipuin liburuak, oso tantaka agertzen zen. Gero hasi nintzen armairutik ateratzen. Baina horrek bazuen pixuaz idatzi. Bueno, ez konstienteki seguru asko, ez? Baina, claro, nik hori, adibidez institutuan irakaslengandik jaso nuen mandatua, ez? Agindua zen, bueno, idatzen ezaken ondo, baina hau da bigarren mailako literatura bat. Egin behar dezuna da hau eta hau irakurri, eta evidentemente horrek esan nahi zuen hau eta hau bezala idatzi behar dezu. Ez irakurtzen dituzun pulp kontu horiek bezala, ez? Eta nire pozerako giro aldatu egin da, ez, alde horretatik, ez? Eta orduan, nola, adinarekin azkenean, bueno, ni behintzate hori, gaztarora bueltatzeko alegin, evidenteki inutilak, ez, erabat alferrikakoak egiten dituzun, modu bat niretzat izan da hori berreskuratzea, ez neurri batean. Orain, idazle serioa izan zaitezkela zientzia fikzioa ere egiten. Bueno, ari naiz asko simplifikatzen, badakit, baina bai, ni joera hori handitu egin dut gehiago azken albola da ondan, eta hasieran gutxiago neukan, hain zuzen ere, mainstream izan nahi nuelako. Bueno, euskal literaturan gu hasi ginenean mainstreama edo egiten zana zen, experimentala edo avantguardista edo, en fin, Ene Jesusen sumuma, atxagarekin beste bideo bat hasi zen arte, ez? Eta nik hasi nintzenean eskatzen zitzaiona idazleari, baina idazleak egin zezakeen gauzarik ez dakit puntakoena edo, ziren hori zala. Gero gauza horiek aldatzen juten dira. Eta denborarekin jungera behar bada, literatura ez dakit, beste modu batera ikusten, eta ez dakit, bueno, hori beti daude aldaketak, ez dakit. Eta, bueno, beste genero batzukin ere, gertatuko esan behar bada zientzia fikzioarekin gertatu da, Adibiderik klaruena literatura beltza da, novela beltza da, ez? Novela beltza momentu batean ere, izatetik gauza oso pulp bat pasatu zen, gauza nolabait eskema bat erabiltzezakena edo zein idazlek, ez? Eta orduan, baina hori ja 80ko hamarkadan, eta Montalban bera, horren adibide klaroa da, zu hartzen duzu, Carballoren lehenengoa dela gauza hiperesperimental bat, eta ondoren ja, hasten da egiten novela beltza, eta inork ez du jartzen zalantzan bere maila, ez, nolabait, ez. Baina hori, gertatu zena novela beltzarekin, demagun 80ko hamarkadan, ari da gertatzen orain, zientzia fikzioarekin, nik badauzkat beste hipotesi batzuk, ez, nik uste dut ere, kapitalismoaren azelerazioak badaukala horretin zer ikusia, ez, hau da, munduak eroz eta zientzia fikziozkoagoa da, ez, lehen esan dezun bezala, ez, orduan, baina, bueno,
Nik iban izuri galdetu nahi nizun, ez? Zuk aipatzen duzu, bueno, egiten duzu konparazio horretan, ipuina adulterioa da, eta novela fideltasuna, edo bikote, edo, bueno, harreman egonkorra. Ezakit, poesiari buruz idatzi izan duzu, bueno, poesiaren kontra. Kontra. Eta alde, baina batez ere kontra edo, bueno, kontra idazteagatik nabarmendu zea, zen normalean ez da idaztenik poesiaren kontra. Poesia zer litzateke orduan. Claro, nahi tetzez burura amodio esporadikoa, edo sexu harreman esporadikoa, edo konparazio horretan, edo... Irakurle bezala bai izango litzateke horrela, oso esporadikoa da. Bueno, claro, ipuina baldin bada hori ez, infideltasuna eta adulterioa ez, eta novela fideltasuna, seguru asko, poesia izango litzateke lehenengo amodioa, esango nuke ez. Lehenengo amodioa da zerbait hor dagoena beti, garai batean nagusi izan zena, eta poesiari hori gertatu zitzaion. Poesia 19. mendera arte zen genero gorena, da zu izan behar zen baldin bazenuen, idazle goren bat poeta izan behar zenun. Eta, bueno, estudio planetan ni behintzat nire garaira iritsi, nire gaztarora arte behintzat, ez dakit orain nola dagoen kontua, iruditzen zait hori aldatu egin dela ere bai, baina irakasten zena zen poesia, evidenteki hori zen, ez? Novela batzuk irakurri behar ziren eta bar, baina nolabait analizatu egiten zen, ez ziren ipuinak, ez ziren novelak, zen poesia alegia, ez? Eta orduan garai hori pasatu egin da, eta hori bai da literaturaren lehenengo amodioa, zeren poesia bigarren plano batera erabat pasatu da, baina lehenengo amodioa bezala, ari naiz forzatzen metafora, evidenteki. Bueno, nik uste jarraitzen duela nolabait elikatzen literatura, ez? Hau da, beste alorrak, dela saiakera, dela novela, dela ipuina, ez? Osea, atzo, hain zuzen ere, Gasteizko Irakurle Klubean egon ginen Ekaiz Goienetxearen Zaldi Mamarroa novelaren inguruan eztabaidatzen, dela novela bat agian irakurri duzue, ez 80ko hamarkadako drogaren uholde, edo kontu, da azpigenero bat, ez Euskal Herrian, baina galdu arte daukagu, eta atzo atera nituen, ez hor dauden adibide horietako asko, ez, eta oso novela, ez, baina, izan behin, novela hori desberdintzen duen kontuetako bat da nola botatzen dituen printza niretzako lirikoak direnak, oso neurtuak, eta hori oso ondo dago, zeren eta, ez, prosan lirismoaren agerpena izan behar du oso neurtua funtzionatzeko, eta kasik, struktura gogoratzen baldin badezue, dira parrafoak, elkarrizketak eta baina nahi izan behin, botatzen dizu haiku moduko, ez dira haikuak, ari nahiz esaten, eta orduan, bueno, ez, hori, nik uste dute, nahi izan behin nik irakurtzen dute, poesia, eta iruditzen zait bai, da elikadura moduko bat, ez, neurri batean. Bueno, denean dago poesia, ez, azkenean, zutabetan ere egon daiteke, saiakeretan ere bai. Baina, zuk esan dezuna, ez, igual neurtu izan behar du, zen bestela arriskua. Bai, niri dagoenean esteso bat iruditzen, baina atzera eragiten dit. Ez, Garbiñ, eta orduan mikroipuina, bueno, porrot batetik datorrela ze proiektu hau, eta mikroipuinak egiteko, bueno, dira mikroipuinak, zehazki, baina batzuk bai hurbiltzen dira gehiago horretara hor ereduak izan dituzu. Niri iruditzen zait oso genero zaila, ez, nola, eta behar dezuk, ez indar asko konzentratu oso testu gutxian, ez, eta hor, ze izan dezun buruan, ze testu, edo ze giro, edo ze kontu, ez. Bueno, ni oso persona txarra naiz gauza sistematizatzeko, eta askotan irakurtzen ditu gauza asko, eta ez dakit zilenak diren, oso buru txarra daukat, ez? Orduan, ez daukat esateik nundi noa datorren erreferentzia, baina esango dizut,
Erreferentzi gehienak ez diela literaturatik etorriak. Esango dizu gehiago, inspiratzen dutela olako gauza motzak idazteko, ze azkenean mikroipuinak izenak esaten bezala mikro izatea da, ez? Motz izatea, eta hor inspirazioa uste dut gehiago datorrela bertsolariaren zartakotik, eman dezagun, ze azkenean netzako zartako txiki bat da, ematen dezuna, ez da kontakizuna da, zartako txiki bat, zure kontraesanari edo zure pentsakerari edo dana dela, ez? Eta batzutan bertsoak izan ditezke, beste batzutan zintak dira, komiki zintak dira, netzat horiek benetako joiak dira netzako, naiz eta gero eta gutxigo ikusten ditugun prentsan, baina netzat hor joia oso potentea daude, bertsolaritzan ere egon ditezkenak, bintzat zartako bat ematea dan neurrin, ezta? Eta zutabeak ere bat dira inspirazio iturri, ezta? Zutabeire gertatzen zaielako pixka bat zure ipuinaren personajeari gertatzen zaiona, ezta? Nahi du ipuina zer dan eta novela zer dan definitu eta hor tematzen da, ezta? Eta uste dut zutabei ere antzeko zerbait gertatzen zaiela, zutabe bat zer dan definitzea oso zaila da. Eta egon ditezken 1000 modu zutabe bat idazteko, eta nun dago diferentzia zutabea eta iritziaren artean. Antzeko zerbait gertatzen da, ez? Horregatik, uste dut efektua berdintsua dutela batzutan zutabeek, ipuinek, zintek eta bertsoek, ez? Dala, zartako txiki hori, tak. Izan ditek ere poema bat, baina, bueno, nik poema gutxi irakurtzen ditut hori, nera bezaroan egin nun asko, gero, ohitura galdu dut, egia esan da. Eta hoxe da. Ez dakit ondo erantzun dudan, no? Eta zer behar du mikroipuin batek, mikroipuin izateko? Bueno, horta segura eski Dena egiten. areko beto esango izu. Claro, sorpresa, humorea, zartakoa. Nik uste batez ere zartako txikia dela, ez da, zartakoa modu askotara eman ditezke humorearen bidetik, eman ditezke arratzonamendutik, eman ditezke irudi bat, irudikatuz, ez? Modu askotara. Musikalki ere eman ditezke, ez? Zutabe bat ere izan diteke gauza musikatu bat, ez dakit, igual ura hundi egiten sartzen nahi naiz, baino. Uste dut, zutabek ere batzuk badutela musikalidade bat, eta eramaten zaituztela musikak bezala, sentimentu batera, edo, bueno, ez dakit ez. Nola nahi ere uste du zartakoa dela. Zartakoa edo zaflako txikia, ez? Batzutan ez da zaplasteko handi bat, ez da txak bat, ez dakit. Baina uste dut giltza hoi dela azkenean. Ez du balio kontakizun lau batek, ez du bat... Momentu batean zerbait mugitzea hor... Bai, nire ustez bai. Sorpresakin jokatzen da asko, egia da. Baina, bueno, sorprenditzea gauza oso subjetiboa da. Igual zuze horri sorprenditzea idazten naizean, baina aurrean daunak edo irakurri dunak ez du sorpresarik hartu, ez dago zure esku hainbeste, ez da, sorpresarena. Baina zartako bat ematea igual bai. Gero mikroipuinetaz behar bada zaldua jaunak hobeto itzengo liguke. Nahi oso zaila iruditzen zait, eta nahi oso gutxitan praktikatzen dudan kirol bat da, mikroipuinarena, ez? Baina iruditzen zait zartakoarekin edo bukaera harrigarriarekin ez dela nahikoa, orduan indefinizio batean sartzen gera, zeren zutabe bat eta kanta bat eta bertso bat gauza berbera baldin badira, eta hori da nik adibidez ikusten dudana Twitterren, batzutan agertzen dira mikroipuin bezala izendatuta gauza batzuk irakurtzen dituzuenak, ez da mikroipuin bat.
igual izan da aforismo bat, igual da okurrentzia bat, baina ez da mikroipuin bat. Edo txio bat, beste gabe ez? Txio bat. Bai, hori da, efectivamente, igual beste genero bat dena, ez, azken finean, ez? Baina, nik uste dut zartakoaz edo bukaera sorpresiboaz gain, mikroipuinak definitzen duena dela densidadea. Hau da gauza oso konzentratu bat. Eta eduki behar du aldi berean izan behar du narrazio bat aldi berean. Ez, hau da, ja bertxotan eta baldin badago eta ja beste kontu batean sartzen gera, ez? Baina izan behar du narratiboa, izan behar du konzentratua, en fin, ez? Estanda egin duen eguzki batek bezala, ez? Hor, en fin, ez? Zulo beltz bat bezala, eta izan behar du bukaera, zeren hain zuzen ere konzentratuta dagoelako eduki behar du bukaera sorpresio bat, bestela ez du funtzionatzen asuntuak zertarako kontakizuna, ez? Alde horretatik, evidenteki, harremanatuta dago aforismoarekin, harremanatuta dago txistearekin, baina ez da zehazki gauza berbera. Zeren jarraitu behar du izaten, ipuinaren, struktura narratiboa, baina, fin, adorno guztiak kenduta. Hori da, nik uste dute mikroipuina definitzen duena, ez? Beti bezala, lehen aipatu duzu Hendaia, ez? Mugan dagoen, ez genero, azpigenero bada, baina, bueno, ez, nik uste dut gehiegi zabaltzen baldin baditugu muga horiek, hori galdu egiten duela zentzua izendapenak, ez? Bueno, Patxi Larrioni galdetu nahi nion zerbait, baina ustete hor pixkanaka atera ditula gauz horiek, ez? Kuadrillaz galdetu nahi nion, ez? Kuadrillak hain importanteak izan baitia hemen Euskal Herrian, ez? Galdetzen diozu kuadrillaz duen persona bati, baina, bueno, tira, bai. Bai, baina Nik kuadrillak ditut. Zuka, pluralian. Bueno, nola nahire oso kuadrilla komatxo artean tipiko bat ekarri diguzu, ez da? Esan nahi dut, kuadrillak zer dira azken finean, lagun ere ez diren taldeak dira, zerbaitek batzen ditu. Zure kasuan, bueno, batasun hortaz galdetu nahi nizun, zer batzen ditun pixka bat atera da. Eraberian bukaera helduko diot, ez da, ausentzia batek markatzen du dena, ez da? Olga. Olga, bai, barkau, izena eneukan buruan. Ausentzia, oso polita irutu zaite hola bukatzea, ez da? Ze azkenian kuadrillak badira hori ere, ez? Ausentzia horiek daukaten pixua, ez? Eta pixkat hortaz galdetu nahi nizun, zergatik jodezun ausentzia hortara, baute ziteken beste amaierarik edo, zure buruan edo. Zergatik jodezun hartara? Kasu hortan da, igual garaiagatik, ez? Horiek 82an elkartzen dira, baina ez dakite kuadrilla edo talde, bueno, kuadrilla, eman dezagun da kuadrilla dela, ez? Baina talde horita gorpuzten da 70ko hamarkadaren bukaeran, da 80ko eta hasieran, ez? Eta orduan, persona hori ez da erabat desagertzen, haien bizitzatik, baina bai, iruditzen dut, edo saiatu nintzen da, irudikatzen da, horrek eta alde egin behar du giro gaztagarri itxi horretatik, ez? Eta arrazoi nagusia hori zen, ez? Personaje bat, gaina emakumezko bat, garai hartan. Noski, bueno, ez dut spoilerrik egingo, hori, bi alfak, maite mindurik edo, biak ibili ziren, horren atzetik nola baita esateko, ez? Olgaren xerka eta ibili ziren biak, ez? Eta orduan, ze pisua duen giro horretan, kuadria horretan da, irudikatzeko, bueno, agertzen da Olga eta maiz, eta bai, oso garbi nuen da, berarekin bukatu nahi nuela. Eta hau lotuko dut, gaina, bueno, ez da zuri egin beharreko galdera, ez? Baina gogoan dut, behin esan zenuela, gure etxean kontatu digute. Zer gertatu zen, ez da hori, ez? Ez du zer ikusirik eta indiazun da galderarekin, baina nik idatzi dituan da, bueno, gauzetan da, beti oso presente eta izan dut, etxean edo kuadrillan edo, hau da, ez kontatu dizkiaten da istorioak.
kontatu izkiaten da historioak, eta gero, hoiei, pestakit, hoiek fikzionatu, edo zera, ez? Horri, orduan, nik Olga batzuk ezagutu ditut. Edo, Olgak izan zitezkenak, ez? Orduan, iruditu zitzaidan da, modu bat edo, ez, kuadrilla horren eta irudikatzeko edo kontatzeko, Olga hori eta hor agertzea, ez? Edo bukaera eta hori eman, ez? Eta honekin, ez dakit, iruditzen zait, Ibanen da, testuan da, ipuinan da, ez da agertzen, ez? Niretako, nire iturrietako bat ahoskotasuna izan da. Etxean, herrian, lagunen artean da, entzun dituan da historioak, ez? Eta aitortzen dut batzuk eta mitifikatu egin dituela, ez? Historia batzuk eta mitifikatu egin dituela, eta gero horiek eta fikzionara eraman, ez? Baina, sekulako garrantzia eta ematen dut ahoskotasunari, eta adibidea jarriko dut, ez? Duela gutxita publikatu da Jimeno Jurioren bere obra, bilduman da, 36an da, errepresioaren garaian, herri, bera duela, ea ongi formulatzen da, duela 50 urte korritu zituen Nafarroagariko herri guztiak, eta entrevistatu zituen da errepresaliatuak, ez da? Eta orduan, eta ez bakarrik errepresaliatuak, ez ze gertatu zen, eta lekutasunak eta jaso zituen, ez da? Hori orain atera da, bai. Nik etxean eta herrian da entzunak nituen gauza batzuk, eta horiek mitifikatu ditut. Esate baterako, personaje bat nola heldu zen herri batera, gero urbasara, personaje hori gero izan zen da Errepublika garaian ministroa, gerraia hasita, Londresera joan zen, hemendikan ara joan zen, eta nik entzunak nituen da etxean, eta inguruan da, historia batzuk, harrigarriak, eta ni mitifikatuan dituenak, ez? Orain atera dira paperak eta ia hitzez hitz. Horrezen zuen, nik oso ongi pasatzen dut dokumentazio lanetan. Oso ongi pasatzen dut, eta segurazki idatzi doan apurra idatzi dut, dokumentatzea eta ibiltzea hemendikara eta niretako plazer bat delako, ez? Baina errebindikatu nahi dut, hau da, ahoskotasuna, niri heldu zaizkidan da historioak, ez? Heldu zaizkidan historioak. Eta hor esateatako gure inguruan, ez da, batzuendako ez da literatua, baina Patxiku Perurenak egin duena, ez? Hau da, ahoskotasunetik gero ikertu eta dokumentuek eman dizaiotela ahoskotasunari behar duen tronua, jarriko naiz Etxepareren moduan, ez? Hori, ez dut esaten da galdu denik, ez? Batzutan da, ez dakit, ez du zerikusirik edo zerikusi gutxi dauka gaur jorratu dugun ipungintzarekin, ez? Baina hori izan da nire iturrietako bat. Eta bada. Oso gustora gaude, baina denbora amaitzen ari da. Igual, norbaitoi zerbait galdetu nahi badu, tartetxo bat egingo dugu galderantza. Ez dakit, norbaite galdera baldin baduka, ni hurreratuko naiz, bai. Zu, Aritz? Bai. Baldago oraindik landu ez duzuen genero bat eta landu nahi duzuena, esaterako Garbiñek novela epikoa edo Ibanek sonetua. Barkatu, ez dut ondo hain. Novela, ez dakit, epikoa esan du. Novela epikoa landuko duzu. Ibanek sonetu. Nahiko epika dauka idazteak beak. Niretzat bintzat. Zaila ikusten dut. Nik bintzat hori lantzea. Nik ikusi nahiko nuke Iban soneto bat Soneto? Eta resitatzen. Resitatzen, hobe besteenak, nire ustez, ez, alde horretatik, onak direnak, ez, bai, nik poesiarekin, nekez, inoiz izan, fin, ez, da esaten dezunean bezala, bueno, en fin, ez duzula jainkoan sinisten eta gero hori, ez, karzinoma bat aurkitzen dizute eta orduan, en fin, ez, azten zera hor apaizak eskatzen. Ezin da esan, inoiz ez dute ur honetatik edango, baina ez dut uste hor poesia izango denik nire. Eskain ez dut beharrezkoa ikusten, nahiko jende hona dago horretarako eta ez.
Duela gutxi entzun nuen podcast bastean egin zizuzen entrevista, Estamos dentro izena do? Bai. Estamos dentro horretan, eta aipatzen zenuen ez dezula baztertzen novelaren bat idaztea. Hori behintzat esan zenuen. Bueno, hori ja egin dut. Bai, baina, bueno, Bai, ez dira oso novela honak. novela luzeagoa esaten zenuen, 200 honetik gora edo... Bai, ez ideiak badauzkat, baina jubilaziorako eta segurazko, nola jubilazio ez zaigun inoiz helduko 76koei, zaila ikusten dut. Baina bai, ideiak badauzkat noski bai. Nera punteak badauzkat egin da. Baina, gauza gehienak bezala. Dena den, ez diot, bai honekin lotuta neurri batean, bai nik edatu naiz gogoarekin galdetzeko zure ipuin horretan egiten duzun ispilu ez joko horretan, badago gai bat niretzako oso interesgarria dena, eta ez duguna atera, eta horregatik nahiko nuke atera, eta da nola ikusten duzun literaturaren etorkizuna. Zeren hor, irudikatzen da nahiko diot. Literatura gaur egun ulertzen dugun bezala, nolabait literaturaren ikuspegi batean hazitakoek eta ezitakoek, oso bestelako mundua da, nolabait zure ipuin futuristikoak agertzen duena, eta orduan, ea hor ipuinean nik ikusi dut pesimismo puntu bat literaturaren etorkizunarekiko, ea konpartitzen dezun edo ez, eta... Bai, bueno, idatzi nuenean ez nuen horrela konsienteki pentsatu, baina bai iruditzen zait literatura 21. mendean bihurtzen ari dela edo bihurtuko dela, gutxi gora bera paralelismo bat egiteko, musika klasikoa 20. mendean bihurtu dena, ez? 20. mendea arte musika klasikoa esan dezagun musika goren eta zabaldua eta elite batek entzuten zuen musika gorena zela, eta 20. mendean bihurtu da oso gauza marginala pop musika edo horren aldean, ez? Eta uste literaturaren bidea gutxi gora bera 20. mendean horti dijoala. Horrek alde pesimista bat izan dezake horrela kontatuta, ez? Berezik esaten den literatura, esaten dut fikzio idatziari buruz. Eta ustez fikzioak leku bat izatekotan zentzu horretan gehiago izango duela ikusentzunezkoetan. Eta hori prozesu hori ikusten ari gerala iruditzen zait neurri batean, ez? Baina bestetik, alde positibo bat ere aurkitu nahi diot horri, eta da, 20. mendean musika klasikoa izan den bezala neurri batean, eta da, esperimentatzeko eta merkatutik kanpo lan egiteko eta eredu berriak asmatzeko aukera izan dezakeela. Naiz eta bestetik ere penagarria iruditzen zaidan, noski, adibide, arrazoi nabarmenengatik, eta horrek zer ikusia du, noski, uste mundu digitalaren bilakaerarekin, eta nik geroz eta gehiago ikusten dut inguruan, eta eskoletan, ez dakit, jende 20 urtekoetan, eta idatzizko kulturarekiko distantzia handitzen ari dela, eta hori ez da ausazko zerbait, eta hortan nik uste eragina duela gizarte mailan azken hamarkadetan egon den desoreka eta ezberdintasunaren handitzeak eragina duela hezkuntza mailan dagoen segregazioak, gauza askok dute eragina horretan, eta alde hori da esan ezagun honen guztiaren alderdi penagarria. Ze azkenean irakurketa eta fikzioaren irakurketa bereziki iruditzen zaidela joko moduko bat, hau da, Wittgensteinek esaten zuen hizkuntza jokoa, ez? Ikasi egin behar duzun joko bat. Eta hori, geroz eta gutxiago lantzen den zerbait da gizarte mailan oro har. Eta orduan nik uste hortarantz goazela neurri batean. Eta agian interesgarriago egiten zait sortzaile bezala bide hori, ja gizarte mailan pentsatzen dudana baino, ez? Gizarte mailan uste galera handi bat izan daitekela. Eta, gutxo gara bera hori da pentsatzen duena, eta egia da ipuinean ere gutxo gara hori agertzen dela, ez? Agertzen da literaturaren horrelako, azkenean ez, ipuina bukatzen da familia
bideo-joko baten bidez irudikatzen ipuina, ez? Edo bizitzen, komilartean, ipuina, ez? Eta nik uste neurri batean hortarantz goazela gehiago, eta ez hainbeste liburu bat irakurtzera, edo esperientzia horretatik beste batzuetara goazela. Impresio hori daukat. Beste galderarik ez. Bai, zu? Hartuko. Orain esan duzun azken honekin guztiz bat nator egia zen oso hausnarketa interesgarria iruditu zaitez. Baina, era berean, hemen zaudete, zuen lanak elkarri irakurriz eta itxaropena egon badago, ez. Galdera zen, aipatu da, behin baino gehiagotan, zientzia fikzioa, eta, azkeneko urteetan nabarmenki pixkat transversalagoa den genero bat bihurtzen ari da, kultibatzen duten egile gehiago dago, eta hiltzatuta gehatu zait azkeneko boladan Jordi Carrioni irakurri nion esaldi bat, eta da ea ez ote den zientzia fikzioa errealismo berria. Eta ideia potente bat iruditzen zaitzenen egin duzuen erretratua eta beste ikusentzunezkoetan edo liburuetan ikusten dugun nolabaiteko zientzia fikzio hori oso gertukoa da. Zientzia fikzio errealista bat da. Orduan hor kontaktu nabarmen bat dago eta badirudi gaurko errealitateari heltzeko zientzia fikzioaren tresna batzuk behar ditugula eta ez ote den errealismoaren azal berri bat, eta ez ote zen ere neurri batean, aipatu duzu genero beltzarekin, ez ote diran errealismoaren maskarak gertuko gauzen inguruan hitz egiteko, ez? Beti izan da horrela, zientzia fikzioa beti da presentearen inguruko diskurso bat. Nik uste dut zientzia fikzioa, niri gustatzen zen zientzia fikzioak azkenean gaurko munduaz hitz egiten du, gure munduaz hitz egiten du. Horretik esaten dut, ez dakit, zientzia fikzioaren interesa ez dakit, espaziontzien kapazidadea ez dakit noraino iristeko, edo ze arma berri asmatuko diren gizakiak hiltzeko, edo neutralizatzeko, edo interesa baldin baduka da horrek interesa baldin baduka da gutaz hitz egiten duen neurrian, ez? Nik uste, bestela, ez dakit, adibidez, Philip K. Dick da idazle bat, berez, ez da gaurkoa, da beste garai batekoa, oso geroko etorkizun bat, edo, etorkizun nahiko diferente bat marrazten digu, segura asko, gauza asko ez dira gertatuko, baina personajeak oso gu bezalakoak dira. Orduan, zientzia fikzio hori da, nire ustez, azkenean, realista da, azken finean. Gure realitatea hitz egiten dulako. Naiz da kasu honetan, eta beste kasu askotan izan, aspaldiko idazle bat, etorkizunari buruz hitz egiten, baina gu hor gaude. Zientzia fikzio edo, azkenean hori bilatzen dugu normalan literaturan, ez? Japoniari buruzko novela bat irakurtzen badugu ere, gure buruaren bila, edo gure inguraren bila gabiltza hor, ez orduan. Nik daukadan inpresioa da, saiakerak egin ditudanetan, adibidez, idazten dudanean, novela bat idatzi eta hori oso termino realistetan idatzi baina urte batzuk atzera kokatu nuen, duela 10-15 urte gutxi gora bera, 10 urte edo gutxi gora bera. Eta uste eta arrazoietako bat dela, oso presentean idazten bade novela bat, adibidez gaur egun teknologiak duten pixua gure egunerokoan, eta egunerokoan esaten nahi izenean da minuturo, mugikorrek esateak duten eragina. Oso termino realistan jokatu beharko banu, etengabe ibili beharko nintzateke, adibidez, mugikorrekin gora bera aplikazioak, sare sozialak, ez dakize. Eta momentu honetan, hori guztia, dispositibo hori guztia sartzea fikzio realista batean gaur egun, sortzen den ipuina, sortzen den novela, iruditzen zait guk errealismotzat dugunatitik aparte dagoela, edo sinesgarritasunatik aparte, edo ia gauza pintoresko bat bihurtuko litzatekeela.
Eta niri gertatzen zait ez didala funtzionatzen horrek. Horregatik, daukat, eukide joera, pixkat atzera joateko, ze bestela gehiegi zamatu barret kontu horiek guztiekin, ez? Eta horren, gaur egongo bizitza afektibo, sozial guztian, teknologia duen eragina novela batera ekartzen badet, iaia bihurtzen da gehiago, zientzia fikziozkoa, errealismozko novela bat baino. Eta nik hor bai eukit duela beti dislokazio moduko bat, eta horren pixkat atzera edo jo izan dut errealismoan egin nahi duanean horregatik. Eta aldiz, ipuin honetan, erabaki nuen kontrakoa egitea. Osea, salto bat egitea aurrera, gutxi gorabehera gaur egungo mundua hitz egiteko, ez? Horra nik hor badaukat denbora, temporalidade, errealitatearen denbora eta nire fikziozko munduaren denboraren arteko dislokazio moduko bat. Eta agian zerikusia du, Jordi Carrionek esaten duen horrekin, ez? Orain pentsatzen nahi nintzen. Nik hori formulatu izan dut inoiz, errepikatu egiten naiz, ja. Baina bi modutan formulatu daiteke, eta da, en fin, ez, alde batetik errealismoa egiteko modu bakarra momentu honetan zientzia fikzioa idaztea da, eta beste modua hori irudikatzeko, eta, en fin, errealismoa egiten dezuenean egiten ari zera automatikoki novela historikoa. Zeren, ateratzen denerako jadanik historikoa bihurtu egin da. Zau da, ja iragana da legia, ez? Eta ideia hori da, ez azken finean. Iruditzen zait, literatura 21. mendean bihurtzen ari dela edo bihurtuko dela, gutxi gora bera, paralelismo bat egiteko, musika klasikoa 20. mendean bihurtu dena, ez? 20. mendea arte musika klasikoa, esan dezagun musika goren eta zabaldua eta elite batek entzuten zuen musika gorena zela, eta 20. mendean bihurtu da oso gauza marginala pop musika edo horren aldean, ez? Eta uste literaturaren bidea gutxi gora bera 20. mendean horti dijoala.